Bai, ja urtebete pasatu da, mendixen ibili ez garela Himalaian eta urtebete horre zeharkaldiko horretan ibili ondoren gogo handiz gitzen berriro motxili hartu da Himalaiara joateko eta urtietan zier espedizioen aitzakixakin han eta hemen ibilitea gero, irurok euken begiz jota nukzen mendixa, irurok inguru horretan ibiliteko egitzen eta nik uste dute modu oso errezien sortu zara asmo hau eta bat etorri gare helburuarekin. Eta hori astelenien joango gare arutza eta gauzak. Ez da 8.000 metrotara iristen, 7.860 metro pasatxo daukoitu, eta batez be hori eta gero Everest eta Lhotse mendixen onduen dauen menditzarra dau, baina besti nitzalien, hortaz atentzio guztia Lhotse eta Everestak eroeten dago, eta mendia naiz eta alpinistikoki oso aukera politiak eskaintzen dagoen mendi bat izen gizarte nintzat ez da mendi izan.